Bagizu gustat. Kanpoko edo beste herrialde batzuetako errezetak egitea gustatzen zaio jaiona. Bai. Arazo txikia daukago. Esan. Nola esan? Oixe, nola esan? A ber, hor bestaldean Maroko aldeko norbait baldin badago parka nasala, zerenik nire pixkat osiatuta daukat nire arabiarra, baina bueno, zaluketua makamer ogiarekin prestatuko dugu. Ongi? Bai, ez? Bai. Zu badakizu gaina. Ogi horrek ere bai beste izen bat badauke. Nola da? Batbut. Batbut? Batbut. Eta hau da, sartaian egindako ogiarekin. Mm-hmm. Hau da, bueno, nola iria gaur esan dipero hauek esaten dian. Ah, bai, dipeatzeko. Dipeatzeko, bai. Hori da. Bueno, Marroko zen dipeatzeko gustokoenetakoa. Hau, niri Ibrahimek erakutsi zean, eta berak aldatu indu. Berak botatzen diona, piperrautzen normal egiten da piperrautz normalarekin. Baina berak egiten diona, piperrautz ketua botatzen dio. Eta ketuarekin askoz goxua geratzen dana. Eieko modua oso erraxa da. Hemen ikusten jo, osai nagusi moduan, alberginia eta tomatea. Hauek, busketa, bitxia dana alberginia zuritu behar dugula. Ni beti azalak eta azalda guzti jaten dut. Baina, mano, errazeta honetan, gero egia da birrindu ingo dugula, baina ez trituratu, baizik eta sardeska batekin, ero birrindu ingo dugula. Zapaldu. Zapaldu, hori da. Eta orduan hor azalak ero igual, ez da egiten, nahorituko zan, ero. Bueno, baina ditugunea da, jarriko ditugu osai guztiak hemen, kasula batian. Oliba olio txorrota bat, alberginiak, tomateak, hauek laukitan moztuta, hasi gabe, hasiak endu behar dizkio, estia, limoizukua, berakatzak hiru atal, kuminoa, piperrauz ketua, eta ero, beraiek piperrauz pikantea, nik espeletako agotako dut, euskaldun duen. Bai, eta zure lana, atzo, kejaka ibili zinen gaiua, eta ez da gizert gimnaziora puntatu beharko zula, lasa. Bai, bai, lanik errexenan etzak utzizo, ikustea. Oien, bada? Oixe. Fermentu bat, ez da? Lehen bai, aipatu jozo, aurre fermentu bat inbar dela, eta hortarako ze behar den, ba, lehenengo eta behin, ba, irine, pare bat koiaka da kada jarriko deu, azukrea izango litzekela bere alimentu edo. Legamie, azkenian, bueno, eraheliko duna da legami lehorra. Hori da. Legami lehorra azkenean bestea freskoa, baina lehortuta, baina hori bizi da. Baina hau da okindegiko. Hoi da. Legami lehorra. Hemen hau ez da bizkotxoak eta itxeko erabiltzen duzuen, yes. Eta gramotan zema dau hemen? Hor daude, biko jaraka erdi txiki, lau bat gramo gutxi hola dela. Orduan hori, bueno... Freskoan izango zen gutxi gora era, 20 gramo. Freskoa izango genuke. Beste datu bat, oso. Bai, gutxi gora era, Ideia, eta, nik etxian biak hiltzei jut. Ure pixkat. Eta hori ingoduna, 5 minutu, ez? Aktibatu. Bai, hori da. Oso ongi. Gero horri, irine, eta ero, bueno, bai, gero biztetan... Bai, ja, hori baten prozesu, ez da? Bai. Poliki, poliki. Nik uste dut, iaz, ez da egiten nuen egina, antzeko ogi hau. Aitu zinen bai. Egin gendun bat sartaian, ez? Da gero, gurine eta urtu persilekin eta gero igurtzi genion holan da, holan zerbait, gozua eta lizuna, eta zitzaigun hemen. Eta holan, karratutxotan egingo ditut, aurrenan dana barazki guztiak eta prestatuko ditut, ze gero izango da, osai guztiak, lapikuan hemen, oliba txorri edo txorrota batekin jarri martxan, tapa jarri, noizian behin mugituko diogu, baina bestela, ordu erdian horre hon behar du, pixkanaka, dana, ba, erregozten, ero, kozinatzen hor. Eta gero bukaeran, azkenengo 5 minututan, sardeska batekin honek, nola dauden honek purea eta itxekuak horrek patata zapaltzekoak. Bai. Horitako batekin zapaldu, dena, eta ero ingo duguna da, hori, tapakendu, eta pixan lurruntzen utziko dugu horre egongo den uraz. Azkenien taparekin egiten dugunez, tomateak eta ura botatzen du, ez? Ba, ingo diguna da, hori lurrundu, eta ero, jaion egindako... Batbut. Batbut, okiarekin, ba, tipeatu ingo dugu. Eta guk honekin ingo dugu moduan, ogi hori, bueno, ba, zora geratzen da, eta... Edo zerreiteko, guacamolearekin... Esan diozu pixke, zein da textura honen sekretu? Masa... Trinkoa... Ure geixo? Ez, ur gehiago ez. Horrei ur gehiago ez. Atera kanpora, eta gero, semola pixkat, bota hemen, maia igurtzi. Semolarekin. Semola aurkitzeko dendetan da, bueno, ero bestela eskatu eskero, lortzen dute,
supermerkatuetan benik ikusi izan dut, eh? Azkenean, bueno, kuskusa zemola da, ez? Piskat, lodiagoa, eh? Baina eta irinak pilatugoa. Bai, bai. Hoi da. Bai. Ba, bilak erabile, jaione, eta jun pixator oin lantzen, 10 minutu. Zer, zerbait jo berik eitxeko baldak. Bigune, bai, bai, 10 minutu, ditu. Ah, hori, bigune, bai, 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 bai. Horri, jun botatzen, eh? Hori, nik uste dut horrek irina hartu goizula pixka, bai. Bale, ba, joango ga. Zigor, hau alda. Hoi da, arrazoia, bale, oin, horri, bitan banatu behar dozu hori, eta bakoitzetik, olako taloa eta behar dozu. Utzi gabe pixkat atxedenen. Utzi gabe atxedenen, bitan moztu, olako taloak, eta hor, eta utziko dugu 15 minutu atxedenen. Aha, lasai hor, vale. 15 minutu, ez tali gabe eta. Gero berriz ondo zapalduko dugu, ja gunei dugun tamaina, eta ero ordu bete egon behar du, pausatzen. Vale, vale. Oina aurrena, hori, bitan gutxi hori moztu hori, eta hortik, bueno, hogi potenteak atatzen di, eh? Tamaina horrekin badukazue, ba, a ber, 4 lagun, 5 lagun, ero gehiago. Hainbeste, bueno, bai, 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 ederrak atatzen di, jaione. Hola. 15 minutu holan. Trapu ez dare? Ez da ere. Holan, beri hortan. Uste dut ez, trapua ez, trapua ez. Holan, beri hortan. Zuk esan. Bai, bai, bai. Eta ni bien bitartean hemen, berak atza dantzan. Alberginiak, ero berenjenak, bia balio dute. Tomatea, tak. Limoi erdiren, zukua gutxi gora dela, ba, koiaraka da pare bat, ero lan beharko ditugu. Txak. Eta, kontrastea zaporeena, bueno, hemen. Bai. Eta laiztara hasiko gara, atzo bezala, ba, espeziekin da hasi ginenean, usaiak eta hemen go. Hemen hasiko dira oin, prestatu zu dur, zulo, jaione? Bai, bai. Bagoa zela eta. Espeletako piperra. Beldurra. Pikantea zemuz. Ongi. Ondo nartzen bai, bai, bai. Bai? Bai. Vale. Begizu luke, eta kozizu. Kumino pixka bat. Piperra uzketuak, koiaraka da txiki bat. Estia. Beste koiaraka da bat, gutxi gora, era. Ze kombinazioa, eh? Bai, gozoa eta asko erailtzen dutan, gustatzen ze, Marrokozen nolan, oiaskuari kanela eta botatzea, eta olako, gauzak egin izan ditugu hemen txorien. Ze zora garria. Eta oin, goiara bat. Hemen txe. Hori itzakurtea, hori atartzen duzu zu, baina. Ni bai. Ni. Ni gustatzen zait. Ez da, hori ahundie iruitzen zait. Zai gehiagia gustatzen. Eta orain, zapore asko emango dion, eta jende askorik gustatzen ez aion, belarra. Martorria. Martorria, erderaz. Cilantro. Bai. Estakin antzako. Epa. Martorria egia esan, ez daukagu hemen oitzurek. Baina Ego Ameriketan asko erabiltzen da, honek herrialde arabiarretan pila bat erabiltzen da. Eta egia esan, da gauza bat, ero asko gustatzen zaizu. Ero ikusi ere ezin da. Genetika nomen dao, eh? Bai, hori izan genuen hemen egoten, bai, ez? Hori sonatzen dit, bai. Genetika nomen dao gakoa edo, bueno, hor nomen da zer, bueno, zer, bai. Bueno, oin honek, jaione, ordu erdi behar du, horrek 15 minutu. Ingo duguna da, behiratu behar dugu gure txuleta, gaber, genetikako kontuak eta, eta atarako ditugu, baina argituko ditugu denak. Hori da. Lasaio. Bikoiara gara, gutxi gora gara, eh? Tak. Eta honi, oin, bi buelta hemen. Eta tapa. Ordu erdi behar du honek, noizian behin, altzatu. Eta dudan, konpotantzeko bat hemen alberginiak, tomatea, dena, desegiten ari da. Eta ez dana desegin, gu lagunduko jo. Holako tramankulu bat, esan sardeska batekin, bestela sardeska batekin egiten duzu, eh? Baina horrela, hartu, plas, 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 Hola, pixka, bi, desegin, eta ero kontuetan izan hau, ogi horrekin, jungo garela, hola, hartzen, eta jan alda, berua, erotza, nahi da moduan. Oinitziko du beste 5 minutu, hola, zua igota, eta hemen, ba, pixka, urra lurrunduko zaigu, eta dana zapore guztiak eta kontzentratuko dira, eta, bueno, hau... Botatzen noa, eh? Gozo, xua, bai, ba, moldatzen zaiz? Albezala, bai. Bai, albezala, hori da.
Bueno, ba. Zuertainean, jaione, 6 minutu horren alde batetik. Vale. Eta ero, buelta, bueno, buelta, suposatze dut, egitea moten. Ba, ikusiko. Hola, ikusiko. Segun. No, jaione, txone, hori nina iritu, kamara guztia jaioneri begira. Ez, bio batea, venga. Txone, honi, baina, bia batea. Ez, biek batea. Venga, bat. Bi? Ditu. Bi! Bataioa. Bat, bitu, bi, Bat eta erdi. Bat. Bi. Ona, ez profesionala garen. Bueno, zaren. Garen. Inola zigor. Ona, hemen bila gara. Inola pixkat. Bueno. Oindik, honi pixkatxoa falta zaio, ni pare bat biru minutu, denboran zemoguz goaz, ilazki horralda itxoiten ja, bestaldian. Ba, itxoiten da. Bueno, utzi guzue honi beste pare bat minutu, eta gero, kanpora atako du, ostutzen, bestela, erreko gara, eta gero hau bai, hau, hotza ero berua jan alda. Guk kasu honetan berua jango du, baina berdin da, egun batetik bestera jateko, zoragarri dago, eta hau ogitartekua, gero, ba, prestatzeko aurrendako ere, beste aukera bat, osasuntxua, barazki pila sartu ditu hemen, eta nik uste dut, egin berrekoa, eta komendagarria. Kabiarro ogitartekoa. Egi eda. Bai, jaione, hemen, a ver, oina, ahi ginen hau, nola, ba, nola, ba, hola, eskuekin hartu. Glamuroso. Ogia. Bere hola probatu bat lehenengo. Hau, zora darri da. Benetan, Kuriosoa. Ostra, kuriosoa esan destekit hori hona gane, Kuriosoa onera o kuriosoa txarrera? Onera, noskin itxarrera nola esango nuke zure gatik zeo. Ba, horez, errez eta bikain eta zure eskueia paregabekoa. Martorri ebauke, Baina pikantea pixka gehiago boteko nipe. Hau egia da, aurrentzago teitzen mazue, ba, hobeto dago. Baina nik oin, guztua, nik oierak ala erdi bota diot, pikantea espeletakoa, nik neu, osue botako nipe. Hori gainea izaten da ez, zenbat eta gehiago bota? Oitu itzen da, azkenean, eta hori ja bera, alesek, hemen, epeltzen zan bitartian esan dut, bai, honekin, zalbuk, gozua ongo da, baina, holan, iriki, irugiarra eta gaztakin, holan,